Heldu gara, ez dakit esango dugun azkenik heldu garen edo ez, baina gauza da, heldu garela, hau, sarean zehar 280 gure denboraldi honen, 9. denboraldiaren azken saioa da. Eta azken saioetan bezala, edo azken saio honetan bezala, sorpresak egongo dira, gauzatxoak komentatuko ditugu, berri teknologikoak berrikusi baita, baina baita ere beste gauza batzuk izango ditugu, sorpresak izango direnak gero ja agurtuko agur esango dugu urrengo denboraldira arte, edo ez dakigu, hori Borjaren eskuetan dago, baina bitartean gozatuko duguna da bizitzak eta jainkoak eman digun ordu hau teknologiari buruz hitz egiteko eta komentatzeko. Esan dako azarean zearen trena denboraldi honetaz azken aldiz irtetera doa, ordu batez, beraz gurekin bat egin nahi baduzue, leku honean zaudete, oberenean esango genuke zuen irratietan eta podcast jasotzaileetan, besterik ez, bagoaz. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00 da. Telegram ere daukagu, 688-688-00 Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Eta beti bezala sarean zehar 280 honetan, berrien atalarekin hasi eta ia bukatuko dugu baita, baina berrien atalari irekiera ematen diogu, eta horretarako gure nire lagun maitia eta gure eduki zuzendari maitea, Borja Arbosa, daukagu hemen. Arratsaldeon Inigo. Zer moduz? Bueno, zuk ez duzu nostalgiarekin esaten duzula, zen eta dakizu gutxienez denboraldi honen azkenengo programa izango dela. Bai. Lehenik eta izango du, sorpresak anuntziatzen dituzu, baina niri ez dira zu kontatu. Horregatik dira sorpresa orokorrak izango dira. Horregatik dira baina sorpresa bakarrik entzulen gan izan behar dira, ez zure kolaboratzaien gan. Ez dakit gustatuko zaizun sorpresa izango dela. Bukaerarako utziko duzu. Ez, erdian egingo dut gutxi gora bera. Baina, a ber, zure txat ez da txarra, ez ona, agian sorpresa posgarria izan daiteke. Titulola baino beagoa izatea. Zein? Zein baino beagoa? Titulol baino beago izatea. Bai, izango da. Eta gainera komentatzeko lekua emango digu, beraz, lekua eta gaia, beraz, bai, izango dugu pizkat komentatzeko. Bai, denboraldia bukatzen nahi dugu.
Eta bukatzen ari dugu zuk esan gabe ari gara. Ez dakizu ez zenbat aldiz esan dudan. Bai, badakite. Twitterren ja doazte 3 aldiz norbait esan didala, eke hau ez daude esaten, badakit, barkatu. Ez zenbat aste, zenbat hilabete, zenbat urte eta zenbat denboraldi noazela esaten, eta gainera gogoratzen dut toma faltsu batzuetan zegoela esan da, ni jartzen dudala papertxo batean ari dira, eta ari gara edo ari dugu, eta ari dugu ez, ari gara! Horrela da. Barkaidazue, baina hori ez dut nire burmuinean barneratu, beraz, en fin. Bidali esaz euskaltzen diaria, agian hainbat aldiz esan da aldatzen dute, edo gure programa marka izango da. Sarean zehar, ari dugu. Sarean zehar, ari dugu. Kamiseta baterakoa agian ez dago, hashtag ari dugu. Ai ama. Bai, bueno, en fin. Bueno, suposatzen da euskaltzaindiak erabilerarekin sartzen dituela gauza. Erabilera bat bada, zuk erabilera guztia daukazu. Orduan ja, ari dugu betirako. Ari dugu betirako, venga. Zeitxusi geratzen ari den hau, eta gainera ez dut editatuko, beraz hor geratu da. Denboraldia bukatzen dugu eta ez ara esfortzu egingo azkenengo programa ondo geratzeko. Begira, hiru grabaketa egin ditut pasadiren 7 egunetan, enredando el diario del héroe eta hau, eta egia esan da... Osa, kesatuko zara ja hainbeste programa egiten duzula eta oporrak behar dituzula, baina gaur programa egin da eta gero gutxienez Sarean zearen oporretan egongo zara. Ez naiz kesatuko, baina eske bero honekin baina guztiz kokotaren nago. Gauza guztiet. Bueno, aste honetan pizka bat jeitsi da, Gutxienez, astearen hasieran pizka bat jeitsi da pasaden asteko beroa ez da izan. Orduan, eske ja aitzakiak... Azken bi asteetan izan da horrible. Baina, bueno... Toma faltsuak nahi zenituen sorpresa da toma faltsuak izatea. Toma faltsua izan da hau, justo entzun duzuna hori izan da denboraldi guztiaren toma faltsua. Toma faltsuak badaude, baina ez ditut editatu, beraz markaida zuen. Urrengo denboraldirako izango dira. Urrengo denboraldia badago. Bera momentuz ez dit esan egongo den edo ez, esango dizuet entzule maiteak. Aprobetxatu. Ni galdetu diot behin baino gehiagotan, eta bera esan du. Aprobetxatu zure minutuak. Oraindik zenbat geratzen dira, 50. Aprobetxatu minutuak. Ni konfiantza guztia daukat Sarean zehar urrengo denboraldia izango duen, baina bueno, berari ez diogu galdetuko, ez dakielako momentuz. Dakiguna gubiok gainera urrengoa da. Programa honetan basikoki kablea jasoko dugu. Hau da, denboraldian zehar kableak bota ditugu eta hor konektatu gabe utzi ditugu, zatikizun digitala, Huaweiren movida, gauza horiek orduan serie baten finale bezala izango da. Trama guztia konponduko ditugu eta bukatuko dugu ja dena eginda. Trama guztiak... Normalean hori gertatzen denean ja ez duzu beste denboraldi bat nahi, Ez, baina trama batzuk... Ojo, aldatu. Trama batzuk itxiko ditugu berez itxi direlako, baina beste trama batzuk urrengo denboraldi baterako geratuko dira. Adibidez, Huaweiren movida, uste dut hau sintonia ez zeukala, Huaweiren movidarekin sartuko gara. Ez zeukan, baina ja imaginatu dezakegu sintonia bat hau egiteko. Adibidez? Ez dakit, praka jaitxieraren sintonia bat, zeren uste dut hau dela Donald Trump egin duena. Bueno, praka jaitxiera ez, ni lehen komentatu dut. Txako guztia.
Ni lehen komentatu dut eta publiko guztientzako bertsioa egingo dut. Donald Trump bere momentuan jaiki zen emozio guztiarekin eta intentsitate guztiarekin esan ez dut hau egitea nahi eta gainera txinatarrak eta bla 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 bla. Gero pasatu zaio, kalmatu da pizka bat, lasaitu da eta bueno, esan du bagian esen hainbesterako egizuen nahi duzuena. Hori izan da Huawei eta Estatu Batuekin eta Txinakin eta gertatu dena. Pasaden astetik aurrera Huawei askatasuna dauka Huawei ez da inmaltxurra, txinatarrak ja ez dute inbeste arantzel jarriko Estatu Batuerren produktuei. Googleeko zerbitzuak erabilia dituzte berriz. Eta Huaweien bezeroak mantenduko dute beren zerbitzu guztiak. Bueno, mantentzen zituztenak, zen hori ja esan zuten mobil, telefonoa ordainduta zure eskubide aktualizazioak eta hori mantenduko zituztela, baina egia da, anuntzio hori agertu eta gero, uste dut Espainian 30% jeitzi zutela Huaweiren salmentak, irudituko dute berriro gora jungo direla. Bere? Kostatuko zaie berreskuratzea konfidantza hor geratu da, baina bueno. Hori da azkenean honen gakoa. Uste dut komentatu genuela. Uste dut hemen esan genuela 3 hilabete horiek itxaron behar genituela jakiteko zer gertatuko zen, eta horrela izan da. 3 hilabete baino gutxiagoan, azkenean egoera hau konpondu da gutxi gora bera betikoarekin, hau da, Huaweirentzat ez dago aldaketa handirik. Egia da Espainian eta beste herrialde batzuetan bere mugikorraren negozioa pizkat galdu duela, baina 5Garen despliegea Espainian ere aurrera jarraitzen du, beraz, en fin, arazo gehiegi ez dauka. Begira, 5Garen ja tema aterata, hitz egin dezakegu baita ere zatikizun digitalari buruz, beste tema pendiente hor daukaguna? Egingo dugu eta esango dugu. Komediaren kluba! Gaur laguntzak. Gonbidatu berezia Joigo. Eta bideoa ikusten ari baduzue, ikusi duzue egin dudan dantza ridikuloa eta oso txorra izan dena. Orain ulertu dezakezue nik aguantatu behar dudan txorrada komediaren kluba eta zatikizun digitalaren sintonia etortzen den bakoitzean. Eske komediaren kluba berezia da gainera azken hilabetean esango dugu, Bilboko Mangasokan argitaratu zen ja, baina erabaki genuen ez sartzea. Japoniako berrien geunden. Hori da. Azkenik, batetik gure dekreto maitea agertu da, eta beste partetik horrekin ere agertzen dira laguntzak. Hau da, parte batetik jabetza komunitateak izango dute laguntzak egiteko TDT-aren birsintonizaketa. Lehenik eta behin esan nahi nuena zen zatiketa hori, hau da, kanal bakoitza zer izango duen eta nori tokatzen zaion badaukagu, gutxi gora bera berdin geratzen da gauza 7 kanalekin gehi autonomikoak eta lokalak, baina konkretuki argitaratu dute ze frekuentzietan joango diren herrialde bakoitzean eta leku bakoitzean eta antena bakoitzean esango dugu. Egia da, gure MKKN maiteak ez dakiela gobernuari esan behar badion aberse kontxo egiten duten DVB-T bira pasatzen ez garela. Baina momentuz ez dut esan. Esan dutena, urrengo zatikizuna eginda ja kanal guztiak izango dira HD formatuan.
Uste dut ezetxe. Uste dut dekretuan ez dutela hori esaten. Ez, baina bueno, bideratzen dute. Bideratzen dute, baina Ez momentuz... zuzenean, baina bai 2023 garren urterako. Hostia, 2023 garren urterako. Ez dakigu zer gertatuko den 2023 garren urtean. Bueno, hendik ez dakigu zer gertatuko den 2020 garren urtean. Hori egia da, ze gainera, dekretu honetan egutegia argitaratzen da, eta uztailaren baterako, baina 2020koan urte bat daukagu. Zatikizuna egiteko. Eta azkenik, emisioak 700 megahertzoko banda horretan, etetzeko, bukatzeko, kaput, fin. Hori izango da, eta hori izango da gutxienez 2030 garren urtera arte. Momentuz, azkenean nazioarteko estamentuak horrela esaten duelako, konkretuki nazioarteko komunikazio erakundea. Hori da. Orduan, momentuz hori izango da gako, eta gainera laguntzak badaude, komunitate bakoitzerako dirua dagoelako. Depende ze aldaketa egin behar duen komunitate bakoitzak, baina uste dut zenbakiak zen euskala hortik. Gutxi gora bera zenbakiekin esan da, 150 milioi euro prestatu dira, eta gutxi gora bera 850.000 jabetza komunitate egongo dira Espainian horrelako dirua jasotzeko, eta diru horrekin bersintonizaketak egiteko. Antenak, noski presta egoteko. Antena baino, amplifikazio sistemak egokitzeko diru hori dago, 104 eta 630 euro arteko laguntzak, depende ze aldaketa egongo diren. Hori guztiarekin, claro, hau 5G martxan jartzeko... Zeren parte aldetik telebista aldatzen da, baina beste partetik zer sartzen da? Sartzen da 5G. Hau da, frekuentzia berri bat sartzeko datuak erabiltzeko banda bat. Eta hor, 700 megahertziko banda, da hor aske geratuko dena, eta hor loski gobernuak egingo dira subasta bat lizentzia saltzeko, eta, zuk esan duzun bezala, Yoigo izan daiteke beneficiario berri bat, zen eta orain arte genukagun Movistar, Vodafone eta Orange subasta horretan, baina subasta berri bat agertzerakoan, Yoigo bere posizioa hartu nahi du. Claro, momentuz subastarik 700 megahertzotarako ez da egon, beraz, Movistar, Vodafone eta Orange esan dute intentzioa daukatela. Vodafone pasaden hilabetean jarri du martxan 5G, Orange eta Movistar badakigu 2021 eramango dutela bere epea, baina baita ere interesa daukate. Gauza da, urrengo urtea 2020aren ustailan 700 megahertzoko banda libre pres badago hor 5G sartzeko, epe ona esen izango hori? Frogak hasiko dira uztailan, eta urtearen bukaerarako zerbitzoa emateko prest egongo dira. Horretaz aparte, Yoigo esaten dugu, egia esan beharko genuke MásMóvil, gainera duela gutxi burtsara atera den enpresa, burtsan dagoen bigarren euskal operagailua, konkretuki egoitza soziala Gipuzkoan daukate, ez dakit zergen movida den edo ez dakit zer, baina hor daukate. Eta Euskaltel ez du 5G barkatu frekuentziak erosten? Euskaltel 5G-an ez dut uste. Begiratu entzun edo beto esan da irakurri dudala berriak esaten Euskaltel egin nahi dutela operadore nazionala edo operadore operagailu handia. Zegoena ideia hori dauka eta hortik doa eta gainera. Hortik sartuta nire ustez pasteloren zatitxo bat erostea esen ideia bat izango. Ideia txarra. Egia esan da Orange jartzen dituen prezioekin, hobeto irteitzen zaio Orange ustea 5Garen movida haiek egitea eta sarea erostea edo erokatzea. Kalitatea Orangena da. A ver, Orange dauka, hor daukan sarea. Así que
En fin, hori da gure zatikizun digitalarena eta urrengo hilabeteetan izango ditugun aldaketak. Eta portzertu Euskalteli buruz hitz egiten, pasaden programan komentatu genuen movida pizkat argitu da. Movida hori izan zen deskarga ilegalen akusazio salaketa... Edakit. Bueno, pizkat argitu dela, nire ustez txotxoa oraindik handia dagoela Euskaltelentzako, Euskaltelen bezeroentzako, eta oraindik ikusiko ditugu hainbat epaitegietatik pasatuko direla, hau guztiz argitu arte. Hori egia da, baina ni kasu honetan bi gauza egingo ditut, bata izango da Euskaltelen teoria eta gutxi gora bera komunikazio publikoa erosi, esan ez, azkenean Euskaltel aste honetan esan du bezero batzuen, lehenengo bi bezeroen absoluzioarekin bera posik geratzen dela, azkenean bere posizioa ez zelako prozesu honetan aktore batena, baizik eta bera, datuak intermediario, bai, baina... Bera datuak eman behar izan zituen, defendatu zen epaiketa batean, baina azkenean datuak eman behar izan zituen, beraz, en fin, bera zuen nahi, baina eman zituen, puto. Eta beste gauza bat egingo dut, zu berria pizkat sakonago komentatu baino lehen, izango dena, sintonia bat jarri. Kasu honetan YouTubeen gaudenez ezin dugu Common Link jarri, baina beste bat daukagu gauza hauetarako. Hor daukagu espero genuen sintonia, eta honekin, sakonago komentatu dezakezu nahi duzuna berri honi buruz, Borja. Lehenik eta behin, agian pixka bat kontuz egon behar zara sintoniekin, eta etortzen bada irratira, beste salaketa bat esaten, erabiltzen ari zarete sintonia. Gainera, 10 segundu baino gutxiago erabiltzen ditugu, eta kreditua eman behar bada, ni behar den leku guztietan jartzen dut. He's a Pirate by Hans Zimmer, Piratas del Caribe pelikula Disney. Hori da, eta nor ekoiztu du hau, eta nor ematen du, bere eskubideak nor daukan, nik guztia komentatzen dut, ordu eta ardiko saio batean behar bada, baina ez da honen kasu ni izango. Gauza berbera egingo dut, eta berri honetan komentatuko dut nortzuk ekoiztu duten hau guztia. Lehenik eta behin, pasaden saioan komentatu genuen, txotxo hau guztia montatu zera. Mesedes ez erabili gehiagi txotxo hitza, pizkat violento izan daitekelan. Bueno. Erabili beste hitz bat. Zein nahi duzu, katxarro? Ez, niri gustatzen zait horrelako movidak definitzeko, ez, txolopostio. Txolopostio, niri gustatzen zait txolopostio. Hori ja estilo kuestio bat izango da. Txolopostio edo movida. Bueno, movida guzti hau kontatu genuen pasaden saioan hasi zela, pelikula produktore batzuk, abokatu baten tartean, salaketa bat jarri zuten Euskalteleri, hau da, epaitegi batean sartu zieten, eta epai bati eskatu zieten Euskaltel emotea beren pelikula jeitzi zuten IP guztien bezeroen izena. Hau da, nor dago IP honen atzean. Bueno, konexio horren titularra nork ordaintzen zuen. Horrek ez du esan nahi nor jeitzi duen, baina bai... Izan zuen IP hori momentu batean... Eta noski informazio hau lortu nahi zuten eskatzeko beren jabetza intelektualaren eskubideak, hau da, dirua.
eta Euskaltel defendatu zen epaitegi horretan ondo, gaizki, hori ja ez dakigu zen horrez ginen egon, defendatu zen, esan zuen zeren eta datuen babesarako legea hor dago, eta nik ezin ditu nire bezeroen izenak eman. Gainera, datuak, ez da, ezer? Beste gauza bat esango dizut, afektatuen plataforma bat sortu da, hau pizkat datzeko. Ez dakigu zenbat jende daukan, titular bat irakurtzen baduzu 500, 2000, ez dakigu zenbat. Dena den, plataforma hau esan du Euskaltel esela nahiko defendatu epaitegietan. Epaitegiei buruzko bi gauza. Bata, defendatu ondo gaizki edo dena delakoa, azkenean bukaera hori epaiaren eskuan dago, ez Euskaltelen eskuan. Bai, baina bueno, zu hobeto edo txartoago defendatu alzara. Zuk esan dezakegu, zergatik ez? Zu defendatu... Argumento juridiko hainbeste erabiltzen badituzu hori ja subjetiboa da. Ni imaginatu dezaket Euskaltelen abokatua guztiz profesionala izan zela eta ber ziren lege guztiak aipatu zuela, esanez hau ez dela bidezkoa. Zuk esaten duzu bezala, imaginatu, baina ez dakizu. Bai, baina dena den ondo edo txarto egin abokatu hori, agian ez ziren ez da epaira jun. Erabekia epaiaren eskuetan zegoen, eta epaia esan zuen, eta gainera esan zuen errekurtsorik gabe. Beraz, ze kontxo esan aldiogu Euskalteli, esan ezin uten zuen posizioa donde defendatu. Ondo du gaizki, azkenean emaitza hori izan da. Emaitza izan da ja, Euskaltel ezin du ezer egin, eta egin alduena egin du dela Espainiako babes agentziara salaketa bat jarri, esaten pai hori esaukala eskubidea Euskaltel behartzeko IP horren jabetzak datuak emateko. Eta hor geratu da, noski zeren Espainiako agentzia babesaren erakundeak ez du hor oso askar ematen resoluzioa. Hori da, ez du momentuan esango baiet edo zait. Baina bai dakigun erresoluzio bat ez bi, atera dira baita ere Bilboko epaitegietatik, eta izan dira bezero hauek, noski, abokatu irabazi zuten produktoren lehenengo pausua izan zen bezero porroi bati, 500, 2000 ez dakitzen bat, bidaltzea gutun bat, esan ez, ordaintzen duzu edo epaitegira zoaz. Batzuk esan zuten ez dut ordaindu, orduan epaitegira zoaz, eta epaiak bukaeran esan du ez, zeren ezin duzu frogatu pertsona hauek pelikula jeitzi duen ala ez. Eta beste alde batetik ezin duzu frogatu zergatik 150 euro, zeren hori zen eskatzen zuten dirua, bueno, depende pelikula eta kausa konkretua, baina tartetxoa edo erdizka zeukan 150 euro gutunean, eta uste dute epaitegietan 300 igotzen zuten, baina esaten zuten produktore horiek ez zutela ezer frogatu. Hau da, zenbat kostatzen zuen pelikula, zenbat dirutan saltzen zen pelikula hori merkatuan, edo nola jartzen duzu zifra. Nola jartzen duzu zifra. Zenbat agian kostatu dezakete zut horrelako, eta ez da pelikula esen, ez dakit, Thor, edo Los Vengadores, edo ez Once Upon a Time in Venice. Ezagutzen baduzu, niri deitu. Zeren agian pelikula hori daukazu eroskin euro baten truke. Dena den, pelikula eta abar berdin da, azkenean arrazoi juridikoa bada, IP helbidea eta pertsona bat ezin direla zuzenki lotu. Eta hori, gainera, jurisprudentzia badago estatu mailan. Beraz, normalena da, epaitegiak esatea precisamente hori. Eta epaitegi batek dildo horretatik irtetzen bada, azkenean, hau epaitegi gorenean bukatzea kontentzioso bat, kontentzioso eskasazion errekurtso batean. Normala den bezala. Bai, baina depende zenbat errekurtso daukaten sententzia horiek. Depende ze bide jarraitzen duen, baina dena den hori izango da normalena. Hortik aurrera, beste bi gauza gehiago daude. Afektatuak eta bar esanez Euskaltel oso maltsurra izan dela prozesu honetan datuak eman. Bai, afektatu batzuk oso zigorra handia eman nahi diote Euskalteleri hau egin eta gero. Eta beste behin ni Euskaltelen argumentua eta prentsa garra aipatuko dut esanez
prozesu hau Euskalteli afektatu diola bereziki Bilboko epaitegietan gauza gutxago daudelako eta prozesua arinago joan delako. Madrilen ere horrelako salaketak egon dira eta Madrilen hor jarraitzen dute itxarote. Baina horrek ez du esan nahi arrazoia emango dieten. Ez du esan nahi ezer. Baina bai egia dela Euskaltel ez dela errudun parte honetan. Hau da, haiek esan nahi dut operagailu bat baino gehiago salaketa jasotzen badu datuak emateko eta Bilbon arinago epaitzen bada hau Madrilen baino, ez da Euskaltelen errua. Argumentoa ez da guztiz hori, bezeroak esaten dute bestelako epaitegietan, hau da, beste produktoria ez, beste operagailuei epaitegira salaketa edo eskaera bat egin dutenean produktoreak, epaitegiak bai atera dutela sententzia, eta sententzia horretan esaten zutela ez dago ezer emateko, hemen, ez daukazute arrazoia. Hau da, beti arrazoia ematen zioten operagailuei hau agertu arte. Hori noren kulpa da. Euskaltelena ez dela inbeste defendatu, edo ez duela argumentatu bestelako jurisprudentzia dela hau ez dela inoiz emoten, edota epai horrek ikusterakoan esan duela, behitu, niri iruditzen zait, hauek arrazoia daukatela, eta gainera ez dagoela rekurso. Ez dagoelako, nire justizia zentzua egingo du. Hau, esango dut, jende asko jakiteko. Epaiak rekurtsoa ez dagoenean dakitenean, ez dute esango kaso guztietan, baina kasu askotan ez dute jurisprudentzia begiratzen. Hau da, beraiek egiten dute justo iruditzen zitzaina. Zeren eta rekurtsoa ezin duzulako jarri, nork esango du nork kenduko dizu autoritatea. Inor. Orduan, zertarako dakizunean errekurtsoa ez dagoela, eta kasu batzutan legea dela eta kuantia esaten den bezala legez ez daukazu aukera errekurtso bat jartzeko, epaiak badakite eta esaten dute, zen nahi duzu, hau, niri zer iruditzen zait, ez jurisprudentzia, ez zer beste epaiak esan duena, ez berdin zait, ni zer iruditzen zait, eta ni iruditzen zaidana egiten dut. Kasu horretan norbaiten hau da, epairen kriterioa da eunek zeun. Claro, norbaiten erantzukizuna eskatu behar badugu epaiarena izan daiteke, baina Euskaltelena, en fin, oso gaizki erdaraz esaten den bezala lantza bat apurtu dezakegu Euskaltelen gan, esan ez agian ez da hainbeste defendatu ez direnik, baizik eta kasu hori epairitegi horretan hor bota dutela, eta epai horrek esan duena, zergatik ez? Zer gertatzen den. Eta esan duen zergatik ez, edo zergatik bai, hori... Gero ja, baita ere esan da, epaitegi uste dut berdinaz, kasu honetan demanda hau desestimatu duena, bezeroen kontran, dela merkantil epaitegia bigarrena. Eta uste dut dela Euskalteli jarri dion berbera, kondena hori jarri dion berbera. Ez dakigu, baino dena den, ez duako begiratu konkretuki, baino dena den, ziurrenik beste salaketa guztiak horrela bukatuko dute, nire iritziz ondo, en fin, kontsumitzailearen txat ondo, kasu honetan, beraz, uste dut kasua erdi itxita dagoela, edo hildo oso erdi itxita esan... Nire ustez orainik dago oso irekita. Ikusi beharko dugu zer esaten duen Espainiako datu babesaren erakundea. Hori egia da. Ez parte batetik. Eta bigarrena, sententzia bi ikusi ditugu. Eta esaten dugu afektatuak 500, 2000, hau da, porroi bat eterdi dira. Eta batzuk ja agian ordaindu dute. Zer egingo dute hoiek? Egia da, porroi bat erdi dira, baino ez dira bakarrik bi hauek, baizik eta beste kasu batzuetan oso similarrak ia berdinak izan direnak, beste epaitegi batzuetan irizpide berdinak izan dituzte. Beraz, uste dut, emedik aurrera... Atea ireki da.
Ate ireki da zeren eta kriterio bat ikusten duzunean eta gainera kriterio hori epaitegi berdinetan egoten jarraituko da, zenbat merkataritza epaitegi daude Bilbon, bat, bi, uste dut, bi baino gehiago, eta hor bukatzen. Bi minimo. Bai, bi minimo. Ez gogoratzen hirugarren bat badagoenik. Baina gore, berdin da, zeren azkenean normalean kriterio horiek mantentzen dira plaza berdinean kasu honetan Bilbon. Orduan, agian aldatu dezakete, baina horrela jarraitzen badute, urrengo epaitegietan ikusiko dugun kasu guztiak berdin jarraitu behartuko dira. Edo ez, agian hori ikusita eta produktoreak aldatzen badute beren eraso estrategia, esaten, juizio hau galdu dugu, hau dela eta. Zeren ezin dugu demostratu zenbat, saiatuko gara demostratzen urrengokoetan. Saiatu, hori guztiz legala da. Bueno. Saiatu demostratzen. Hori bai, demostratzeko bideak badauzkazue, sorteon. Eta bestela, ez sorteon. Onaino gutxi gora bera gai hau minimo gaur komentatuko duguna. Venga, sorpresa. Bai, eta komentatuko dizut zergatik. Tiri. Zu nire mugikorrean fijatu zara? iPhone bat? Azken boladan. Nire betiko mugikorrean fijatu zara? Zure betiko mugikorrean. Bai, hau nire betiko mugikorra. Ez, bai, zure betiko mugikorra. Bai, hori da. Baina hau ez da azken boladan ikusi duzun mugikorra. Bai. Aquaris, Beku, Aquaris, Isa. Fijatu. Esen bat. Hau uste dut dela M ez dakizer. Bueno. A ver, zein den? Aquaris UB. Aquaris UB, bai. Baina, amigo, azken boladan ez dut mugikorra hau erabili, baizik eta hau. Bai. Eta erakusten ari dio dana Bai. iPhone 6S bat da. Bai. Bueno, es que nire deia gainera erakutsi diot. Bai, En fin. guztia. iPhone 6S bat erosi dut. Bai. Eta bi galdera daude honekin. Zergatik iPhonea? Batetik zergatik iPhone, eta bestetik Zer egin dezakezu horrekin? hor daude bi. Oepa! Hola! Ez apurtu. Hori da erantzun bat, ez apurtu. Saiatuko dute esapurtzen. Saiatu esapurtzen, bai. Oiek dira bi galderak eta hau nire bi erantzunak. Zergatik iPhone? Bueno, lehenik eta behin ni iPhone bat frogatzeko naia baneukan. Pasaden garatzaileen konferentzian argitaratu zen iOS 13 egongo zela urrian, eta gainera azken lau bost urteko mugikorrak mantentzen jarraituko dutela. Bai. Hori jartzen zuen iPhone 6S barnean. Hau da, mugikor hau izango ditugun eraketak minimo urte bat gehiago. Bai. Ni susmatzen dut Azkenengoa ja. ez, iOS 14 arte helduko garela iPhone 6S honetan. Bestetik, en fin, iPhone bat frogatzeko, aparte naia, baita ere, aukera sortu behar da, eta aukera sortu da, kasu honetan, mugikor hau, €130 kostatu zaidarako. iPhone bat izateko oso merkea dela. Bai. Horrela, bueno, iPhone bat eta beste mugikor bat. Nire lehenengo mugikorra €230 kostatu zitzaidarako. Beraz, en fin, prezio oso honean. Eta esan ditut, zergatik 6S, eguneraketa hoiek izateko aukera izango duela. Zer egin dezaket mugikor honekin? Guztia? Bueno, deitu, SMS-ak jaso, bidali, An WhatsApp, iPod, a phone. an iPod, a phone, and an internet communicator. You get it? Orain ja These are egin not dezakezu. 3 devices. This is one device, and we're calling it the iPhone. So, hori da, en fin. 10 urte eta gero orain ja egin dezakezu. Bai. Hori da. Gainera, memoria jogoratzen dut. Lau urte izateko mugikor hau 2016an aurkeztu zen, eta
orkestu eta kaleratu zen beraz 3 urte, ja, 4 urteretara doa, baino 3 urte baino gehiago ditu. Hau izan zen, Seia izan zen Blendgate famatua izan zuena. Blendgate, ez Blendgate. Hori da, Blendgate, hau da, suposatzen zen, puskatu alzenuela eskuekin, hau ez da kasua, eta, en fin, 3 urte izateko mugikor hau, oso ondo doa. Hau da, konparatuz gutxi gora bera aplikazio zenbaki berdina iPhoneen eta Androiden, iPhoneen askoz azkarrago doa, baina de cabeza, de sobra. Gauza txarrak. A ver, iTunes. Ez dut erabili izan behar. Oraindik. Hau da, Spotify lehenik, aktibatzeko, mugikorra aktibatzeko duela, ja, bertso asko ez dela iTunes behar, ez duzu ordenagailu batera konektatu behar, beraz, iTunes, ezer. Gainera, iTunes, en fin, hiltzeko zorian dago, beraz. Hala. Eta musika reproduzitzeko gailuan bertan, ez dut erabili izan behar. Jack portua oraindik dauka? Badauka. Hemen. Oraindik. Hemen behan badauka. Beraz, aurikularrak ere, ez dakit non dauden nire betiko aurikularrak, baina topatzen baditut, konektatu alditut, arazo badik. Movida gehiago, arazo gehiago. Ez dakit, nik ez dut hainbestera bili iPhone bat jakiteko arazo guztiak. Arazo bat komentatuko, arazo bat ez. Jailbreak? Ez dut egin. Eta baino Androiden ere ez dut ruteatzen mugikorrak ez ezer. Baina imaginatzen dut iPhonean zentzu gehiago zeukala, agian orain txebertan ja zein beste, baina... Zertarako da galdera. Ez dakit. Ez dakit. Jendea egiten zuen. Baina ez dut egin, eta momentuz ez dut imaginatzen honekin etortzen den bezala ezin egiteko ezintasun hori dagoela. Ez dut nabaritu. Egia da, zuek guztiok dakizuenez, nire txan smart tramonkul eta gaio asko daudela, HomeKitekin bateragarriak bat ere ez, beraz hori arazo bat izan daiteke. Google Home aplikazioa? Claro, nola konpontzen dut hau? Google Home aplikazioarekin hemen dago, hemen erabili dezaket nire etxe guztia eta nire bombillak... Baina Google Assistant daukazu? Bai. Egia esan da, bide dauzkat aktibatzeko, baina suposatzen da... esaten baduzu, okei... Googleeko aplikazio batekin banago, esaten badiot okei Google, bera esnatzen dela eta bera gauzak egiten ditu. Kasu honetan ez, baina Google Assistant aplikazioa badaukat ere. Beraz, en fin, erabili dezaket, eta gainera... Gehitu, Google Siriri? Bai, aktibatu duzu gainera. Sirin aukera bat dago jartzeko, Google aktibatzeko hitz hoiekin. Claro, esan behar duzu, oye Siri, Google. Hori ez dago ondo. Baina egia esan da, ni Googleeko asistentea erabiltzen duen esateko ohera noala eta itzale guztia. Así que karentzia hori badaukat, nire oean, nire oe alboan Google Home Mini jarri dezaket eta ez dago arazorik. Bueno, pero ya jarri behar duzu. Arazo barik. Beste arazotxoak ez ditut nabaritu egia esan da. Baitu, zuk Google Home Miniren komentarioa esaterakoan. Aste honetan, pasaden astean uste dut horrela esan zen promozioa, Googleek Google Home Mini bat doainik oparitzen zuten Google Driveen zeukaten bezeroai ordainezkoak. Hau da, zuk ordainezko almazenamendua bazeneukan Googleekin, beren stok guztia uste dut ja hor kentzeko Google Home Mini eta beste bertsio berri bat egiteko, oparitxo bat eman zioten. Bai, horrela. Begira, arazoak bai izan ditut WhatsAppekin. WhatsApp pasatzeko Androidtik iPhonera, baina... Mezuak?
mezuak, irudiak, nahi duzun guztia. Osea, Android batetik bestera oso erreza da, edozin gauzarekin egin dezakezu, akontu aktibatu begarren mugikorrean, Google Drive-etik backup hori jeitzi, eta listo. Claro, iPhoneen ez dago aukera hori. iPhoneen iCloudetik jeitzi behar duzu zure backup, zure kopia. Eta nik ez daukat kopia hori iClouden, beraz, eta gainera Google Driveen ez dago eskuragarri, ezin duzu jeitzi Google Driveetik iCloudera igotzeko. Beraz, momentuz ez daukat WhatsAppa mugikor honetan. Faltan bota dut? Ez. Baita esango dizut. Behin baino gehiagotan komentatu dugu, ni WhatsAppen ez nagoela, ia. Así que... Telegram ondo doa. Bai, Telegram eta... behar diren guztiak ondo da. Eta bateria? Behin baino gehiagotan askoten esan dugu iPhonek orokorrean bateria gutxi daukatela. Kasu honetan iPhone 6S hau uste dut 1450 miliamperioko bateria daukala, eta zu momentuan esango duzu Zenbat da hori? Zenbat irauten du? Ni imaginatzen nuen gutxi dela esango zenuela. Gutxi ez dakit gutxi edo asko den. Oso efizientea da bateria erabiltzean. Beraz, beste mugikor guztien bateriaren gutxi gora bera erdide dauka, baino berdin erauten du. Beraz, bueno. Eta gainera, bai lanean, bai hemen estudioan etxean eta bar, kargaioa daukat, eta kotxean baita. Kableak erosi behar izan ditut, bai, €150 euro izan dira, gehi €5 kable batean, €5 beste kable batean, eta uste dut lau izan dira, orokorrean €200 baino pizka gutxiago izan da. Egia da kableen movida bat dela, baina, bueno, horretaz aparte, aldaketa, egia esan da, ez dut nabaritu. Gauzak bidale alditut, adibidez, YouTubetik nire Chromecastera berdin. Bueno, bai, hori funtzionatzen du. Netflixetik ez dakit, ez dut frogatu, Movistar Plus Lite aplikazioetik ezin dute zer bidali, eta... Uste dut ez dutela horren di jarri. Eta obvio den bezala, gainera, eske iPhoneen ezin duzu pantalla bidali Chromecast batera, baina, en fin, oso detailetxo txikiak dira. Orokorrean, oso establea da, oso ondo funtzionatzen du. En fin, Google Apple Payren movida oso erosoa da eta oso segurua gainera. Azken, bueno, Touch ID orokorrean oso ondo doa, baina gainera nahiko segurua da. Esan nahi dut, nire BH propioekin eskerreko, uste dut, hau anularra deitzen dela, ezta? Corazon, anular da hau. Bihotza. Laugarrena. Vale, eskuinuko bihotza konfiguratu dut, eta gainera ajustetetan... Normalian da indizea. Ez, eske ni 5 konfiguratu ditut, eta konfiguratu dut batetik pulgarrak eskerrekoa eta eskuinekoa, horiek dira lehenengoa eta laugarrena, indizeak eskuinekoa eta eskerrekoa, bigarrena eta hirugarrena, eta gainera bihotza konfiguratu dut 5garrena bezala, 5 baino gehiago ezin dituzu izan. Ez dut gogoratzen eskuinekoa edo, eskerrekoa izan zen. Eskerrekoa. Ni adibidez, Touch ID frogatuz zuzenean eskuinekoa jartzen badiot ez dagoela konfiguratuta, osea, nire behatzetan nik ez dut diferentzia nabaritzen, baina badago, eta ez da konfunditzen gauza bietan. Bueno, uste nire ez du hori egingo, ez da. Horain, frogatuko dut, aberia, ni indizearekin egiten dut, baina bestea jartzerakoan, orduan ez. Claro, orduan... Titip, ez. Baina nire asko saskarragoa da, esango dizut. Aurrean dagoen ez baita... Aurre egiten du, pum. Aurrean dagoen ez baita, ni sakatzen diot desblokeatzeko hasiera botoi hori eta hasiera botoi hori Touch ID daukan botoia da, beraz, ja jarriz behatza funtzionatzen du. Bai, baina baita ere, jartzen duzu, kasu honetan, zeren egin ditut hainbeste saiakerak ezin dudala egin. Osea, ni sakatzerakoan ja desblokeatuta daukat mugikorra. Beraz, oso erosoa alde horretan... Egingo dugu ondora izen, ez didate usten zen egin dute gehiagin. Ja. Horain,
pum. Ez da hain askarra. Ez da inaskarri. Eta baita ere, posizio hori bilatzea irakurlea atzeko partean Oso erraza, begiratu. Osea, ja naturalki daukazu... Utsi dazu mugikorra. Naturalki ja daukazu posizio horretan. Ez dakit. Ni normalean mugikorra zure bi behatza honekin izan behar duzu hor aguantauta. Ez que ni normalean beherago daukat. Zu daukazu hemen, begiratu, hor daukazu ja. Ez. Oso naturala da. Ez que hau niretzat oso Osea, kostumbrea jartzen diozu oso erraza, zeren horrela daukazu normalean mugikorra. A ver, hemen, venga ya. Oso erraza da, pum, eta ja. Ni, sinceramente te digo, nahiago dut hemen izatea, eta niretzat erosoagoa da. Zuk izan nahi duzun bezala. Tamainaren kontua baita, nabaritzeko dela, osea, eskenean nire lehengo mugikorra 15 gauzetara kolpeak eman dizkiot, baina bueno, nire lehengo mugikorra pizkat handiagoa da. Bai. Aldaketa nabaritu dut, baina onerago. Osea, Bai, baina hori ez da iPhoneen gauza bat, da jendeak normalean eskatzen duela, edo ez daki zergatik fabrikatzaileak ja ezin dezakete egitea 6 pulgada baino gutxien daukan mugikor bat. Uste dut... Ezin Uste dut, hau 4,5 atzbetekoa dela, eta... Ez 4,5 ez. Bai, hau 4,5 dira, hau 5 direlako. Ez dira 5. No lo has dicho. Ez dira 5. En fin. iPhone 5ean, uste dut, egin zutela lehen mugikorrea pasatu zeiala 4 pulgadetatik 5 pulgadetara, eta ja iPhone 6ak ziren 5, ez daki zenbat, eta 6, edo 5,6, horrelako zerbait. Edo agian horrela dira gaur egun, baina hor agian ez da... 4,6. 4,6, hori? 4,6. Hau dira 4,6, eta hau uste dut direla 5,2 horrelako zerbait. Uste dut ja izango da kristongoa, ez dakit. 4,6 formatu hau, ni eskertu dut, azkenean niretzeko tamaina erabilgarriagoa delako. Gaur egun oso zaila da aurkitzea, eske ja 5 pulgada baino gehiago izatea ja... 5 pulgada baino gutxiago, esan nahi duzu. Ez, 5 pulgada baino gehiago oso gutxi, eta 6 pulgada baino gehiago iaia guztiak. Eta 5 pulgada baino gutxiago ja eserez. Hori, 5 pulgada baino gutxiago jende gutxi egiten du, beraz, en fin. Ni nahiago dut tamainu txikiago hau izatea, eta diferentzia ez da hainbestekoa. Hori, da gaurko sorpresa. iPhone bat erosi dut, eta zu esen nuen espero. Bai, banekien. Zergatik. Zen iPhone-etako karkasa bat erosi zenuen Amazonen. Mierda! Ez baduzu goratzen, atzera emon programa honi, eta zuk esaten duzu, sorpresa ba nire mugikorra, eta nik esan nuen iPhone bat. Horregatik ez dute zer esan? Emai oso, atzera, eta nik esaten dut iPhone bat. En fin, beste gauza bat, por cierto, kontratatu gu esken astean, eta minutu batean esango dugu Movistar Plus Lite. Bai. Bueno, momentuz ni ez asko, zeren kontratatu nuen frogatzeko, baina ez dut hainbeste ikusi. Ez duzuen beste ikusi, zergatik. Bueno, nire intentzioa zen ikustea agien kirolesko partidak edo horrelako zerbait, aber zer jatzen zuten bamosen, baina oraindik ez dut izan aukera, baita ere denbora asko ez dut izan ikusteko, uste zu baino gehiago izan duzula. Bamoseko kanala konkretuki ez, beste gauza batzuk ikusi ditut, Patricia Conde eta Anger Martineko programa bai, Sheldon Gaztea baita, euskeraz azpititulatua dago, hor daukazue erreferentzia, baina beste gauza batzuk ez ditut ikusi. Titulola egitean nahi duzu, 5 minutu geretzen zaizkigu eta... kanalak esaten duen bezala, bagoaz. Titulol. Denboraldiaren azken titulol, eta ze kontatuko dugu hemen? Estudio bat ekarriko dizutingo.
Aste honetan oso estudio zientifiko serio bat egin dute, konkretuki John Hopkins Amerikako Estatu Batuen Unibertsitate bat, eta estudio hori publikatu da Journal of the American Medical Association, eta konklusioa da, Tinder, YouTube eta Snapchat erabiltzen duten pertsonak zirugia plastika egiteko aukera gehiago dauzkatela. Aukera ez dakit, baina dirua ez. Osea, te lo juro, ez daukadala zirugia plastikoa egiteko diru... Inoiz pentsatuko zenuena. Hau da, YouTuberrak, Instagramerrak, Tinder edo Snapchat filtroak erabiltzen dituztenak, zirugia estetiko gehiago egiteko... Baina filtroak... Snapchaten filtroak, YouTube, Tinder eta hori beste guztia ja beste gauza bat da. Aplikazioak generikoki. A ver, filtroak ez ditut erabiltzen. Hori da berri guztia? Beste gauza bat, baita ere erabiltzea, denbora gehiago Facebook eta WhatsAppean ematen dituzten erabiltzeak, aktitud neutral bat daukate zirugia estetikoarengan. Ba, bueno. Eta ja... Ba oso ondo. Ba, txalo bero bat, ez dakiz esan. Txalo bero bat, eta bagoaz. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Ba, iPhonearen ez dakit segatik susmatu duzun, behin baino gehiagotan erosi ditut mierda asko niretzatek ez zirenak, orduan, hau beste bat izan ziteken, baina ez da kasua izan. Denboraldiari 4 minutu geratzen zaizkio, beraz, 3 minutu, beraz, eskerrak emateko momentua da. Lehenengo eta azkena izango da gure entzuleentzat, maite ditugulako benetan eta en fin, sarean zehar aguantatzea sari bat merezi duelako gure eskerrak izango da sari hori ez daukagulako dirurik. Eskerrak baita ere Borja Arbosa, nire bihotzaren maitia, nire lagun kutsuna, hemen 20 programetan esango du jarraian, denboraldi honetan izan dira jarraian 2 astetan behin, egon dena, eskerrik asko. Espero dut urrengo denboraldi bat egotea, batez ere 280 garren edizioan usten dugulako denboraldi hau, eta 300era eseltzea feo geratzen delako. Bueno, ikusiko dugu, nik ere espero dute urrengo denboraldi bat egotea, baina ezin dute zer konfirmatu. Esan du, bera espero du, espero eta saiatu, hor, bat, espero nik espero eta zuk ez desespero. Nik ez dut desesperatuko, nik dudan zehar oso pozik egon naiz, batez ere, Javi Zabala bere momentuan esan zuen saio fresko bat garelako, momentu honetan ez, beraz, uda oso ondo pasatuko dugu bakoitza estudiotik kanpo, bueno, guztiok estudiotik kanpo, eta ja, bueltatxear dakoan bai freskoago. Oso fresko gara, frigorifikora bueltatuko gara, eta gero ja... Ai, ama, mesedes. Alden askarren. Urrira arte, en fin, eskerrik asko. Ikusiko gara. Baita ere eskerrik asko Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon delako, irratietan egon den jende guztiari, bai Siberia FM-en, azken boladan frekuentzia aldatu dutela eta 93.8an daudela orain, baita ere Bilbo hiriari lizentzia merezi dutelako eta lizentzia eskuratu beharko dutelako, haiek eta beste guztiak. Bi lizentzia, txikiak badira. Hori da. Casares irratiari, Otxarkoagako Tulari irratiari baita, Arrosasareko jende guztiari, hor dagoela Radixu, hor dagoela ditut jago goratzen zenbat irrati dauden hor sarean zehar emititzen, eskerrik asko guztiei, espero dugu urrengo denboraldian gehiago izatea gainera, eta hor egon
egon diren ekoizpen eta teknikari talde guztioi azkenean programa honen emisioa posible egiten dutelako. Eta azkena, esan dudan bezala, lehenengoa bezala, gure entzuleentzat da, gogoratu sarean zehar .eusen jarraituko dugula, udan zehar Twitterren eta hortik ere gauzatxoa komentatuko ditugula, eta, en fin, bederatzigarren denboraldi hau zuekin partekatzea asko gustatu zaigula, eta 10. bat badago, baita ere gurekin bat egitea gustatuko zaigu. Ez dut esango gustatuko genuke, edo genitzaiguke, ez dakit nola esaten den hori, baina gustatuko zaigu gertatuko. Hashtag Inigoren Euskara. Hashtag Inigoren Euskara. Eta horrela ja bukatzeko puntu goi mailan. Bueno, en fin, hashtag Borjaren Euskara ere. Venga, eskerrik asko eta hurrengora arte, agur!